guk haserrek eta Mikelek egon gara aiten hemen kursillo bat, baure maixokaz, laguntan, itxosko ekarta lanka izitez, aiteko gure gune, ba, grabetako edo inprimiduteko zehozer, arduino gara, bako kalterak, gara ja, tipo, ja urtatxo piten, ba, ikasi dugu. Itxosko hau inpresoreak, da indogu ja tankizatidez, da la hori, hemen iten dugule da gauze simplea, da mobilegaz, enbio datu batzu, kodigo hasti, iten dugela aldatu, da hito guz mobilitza motorak eta lan. Da, zirkuito simplea, beha bat doa. Principios, gertatu zena zen, Mikel Maisua, esan zigun bere bateri, Guitar Hero-ko bateriarekin, ba, zerbait egitea, eta doa, ba, pentsatu genuen, seinale bat horrekin bidaltzea, ba, zerbait egiteko, eta orduan, beste Mikelek, esan zuen baseukara etxean bere aluminiozko tanke bat eta bideiaekin jarraitu egin genuen eta azkenean ba, prototipoa egin genuen eta gero ere daukagu egiten agian beste tanke bat ze hobeagoa izan daitekena. Eta bueno, ba, printzipioz ikus dezake zuenez, hemen dauzkagu gurpilak eta hemen oru bat jarriko dugu. Horrela ba, arrapalak eta bar igual izango ditu. Eta hemen goian, jarriko dugu torreta bat ba, disparatzeko eta... Da programa honekin, hasieran da Bluetooth programa, da gure gune da inbarri bat internetik, apinbentor erabiliz, kontroletako, eta alba da ba, epini kamara bat, da ateateko argazki jakiteko nahi duan. Igual bada beste gela batera, da ateateko argazki da jakiteko, ba, igual nortzut dauzen edo bat tipo espia. Da horregaz, ba, hasieran gure ginen hori bateriena, la batería va pues sacatute amor batería va igual ite ite horrerantza edo ostera eskumara eta gero txindakak va disparetea. Bea, esto como hay subir y da tuve en chefes. Has que nada muy legal. Luz de pero. Vaya, va, es que asco. Ya, yo sin cargando.